Gaurko gai nagusia hasiko gara, bizikleta elektrikoak, 11 herritarren eskura. Bai, bueno, bere momentuan aitzindariak izan ginen Getxon 2009an prestamo edo mailegu automatizado hau martxan jartzen eta orain 2011 urte honetan beste salto kualitatibo importante bat ematen dugu, ezta? Ze erabiltzaileen eskutan jartzen ditugu 10 bizikleta elektrikoak gauza gehiago horrezteko helburu horrekin. Norentzako edo nortzuentzako dago bideratuta ekimen berri hau? Alde batetik, Getxo Biziko kideentzako edo kideen eskutan jarriko da, eta Getxo Biziko kideen artean, hain zuzen ere 45 urtetik gorako kideentzako eta arazo fisikoak dituzten pertsonentzako mugitzeko edo gaixotasunen bat dituzten pertsonentzako euren eskutan jartzen dugu 10 bizikleta elektriko hauek. Nahi dugun azken batean da nolabait gauzak erreztu, azken batean ari gera bizikleta eguneroko gure bizitzan erabiltzeko apostu bat aurrera eramaten. Kasu horretarako badauzkagu zabalik gure herrian 12 geltokiak eta 150 bizikletak. Horretarako daukagu Getxobizi ekimen hau martxan jarrita, erantzun oso positibo izan da. Gaur egunean 3300 kide baino gehiago ditugu ja bertan, eta beraz ekimenaren bitartez beste salto importante bat ematen dugu gauzak erresteko eta lehen esan dudan moduan arazo fisikoa dituzu pertsonetzako edo orokorki 45 urtetik gorako pertsonetzako gauzak erreztasun gehiagokin jartzeko, ezta.